Langaurre parkean gaude, gaurko honetan auzolana tokatzen zaizue, garai batean asko ematen zen auzolana, bai herriko gauzak egiteko, baita baserritan laguntzeko, pixkanaka berreskuratzen ari den gauza bada? Bueno, azken urte hauetan batzuk tokatu zaizkibitea, bintzat deialdi batzuk izan die egiteko, eta, bueno, kontatu gara jendea, eta gizama lan pixka egite dut, eta aurreratze dut, eta, bueno, ez da txarra. Gaztetxoenek ere ikasteko, ez? Beraiek pixka bat helduagoak egiten direnean gauza bultzatzeko. Bai, bueno, esan gaztek ere, animatzi, behantzako ere nahiko jolas moduare bada, eta animatzi, bai. Gaurko honetan Langaurre parkean gaude, zer da bertan egin behar duzuena? Bueno, uste, pixka txukundu inbarra geu, garbitu eta parrillak eta txukun jarri, pintatu ere zerbait inberko da, eta, ondo jarri. Gehienetan auzolana tokatu izan du zaigu, beran egitea, eta, guain udara gertu da hola eta jendek asko aprobetsatzen dengo parkea eta hola, eta, txukun jartzea gauzak. Izan ere, naiz eta lehiako zati bat izan, nahiko aparte duzuen parke badauen. Bai, baina oso gurea sentitze duna, oinez asko etortzen geha, eta jendea desente etortzea, guain kanpoko jendeare etortzea guain udara parten, eta oso gurea deu eta oso kutxuna eta gustatzen etortzea. Voluntari asko? Bueno, asko, betiko jendea normalen, baina, bai, jende pixkate animatzea, guain dik goiz xamar da, eta geixo etorriko baina, betiko jende txua.